Hau da, lehenengo kapituloan, pertsonaiak iristen direnean basolara haien gurdean, hemendikan ikusten dugu nolakoa zen basola. Komikian gutxi gara bera biztau. Bakarrikan guk asmatu diogula hemen horrelako murro defensibo bat benetan existitu etzena. Bai, bueno, pixka bat hemendikan horrela, baina kurba hau eta hain. Bueno, hau da coworking autogestionatu bat. Usurbilen bizi ginen autonomo txiki batzuk elkartu ginen, etxetikan lan egiteaz nazkatuta, eta denon artean alokatu dugun bulego bat. Eta autogestionatu bat denon artean eramaten dugulako, eta da modu bat etxetik ateatzeko eta zure lan eremu pixka bat profesionalagoa edo duinagoa izateko. Gaina marrazkilea nahi izan diteke neko profesio bakartia, eta pixkat hori berreskuratu dut espazio honekin. Eta kafe inguruak, eta elkarri pena kontatu, eta autonomoen terapiak, eta gero gauzak. Nik netako, eta pentsa ez, gauza txikia dire, baina egunerokoan netako sarrailik gabeko mundu batean bizitzea. Autoa hor utzi, bat ere bilatu behar izan gabe lekurik non aparkatu denbora galdu, ez hortxe bota, atea zabaldu, etxean sartu, bat ere sekulan giltzatzen ez duguna, eta ja sukaldean zara. Eta psikologikokin eri ikaragarri egiten zait. Asiskoren kasuan, bera ere komikilaria denez, pasatzen didan gidoia oso zehatza da. Hau da gidoia, hemen hasten da dena. Adibidez, lehendabiziko horria esplikatzen hasi baino lehenago ja pixkat giroketa bat egiten dit. Adibidez, esaten dit, basolaz kanpoko bi erresistentzia gunetan zentratuko gara, zertaz joan kapituloa. Uradaspalen eta Iratin. Negu hotza da, izotz beltzezkoa. Pixka bat nik ere joateko girotzen. Hotz grisa, bago izai hormatuetatik liken bixar batzuk dilindan. Bueno, batzutan ere, bi aldiz irakurri behar dut, baina. Kasu honetan, Asisko oso komikilari hona den, primeran ulertzen dut esan nahi didan, eta normalean oso ados nago proposatzen didan orrialdearen formarekin eta denarekin. Beraz, beste berezitasuntxo bat ikusten duzue, gidoia izanagatik ere inevitable egiten zait, irakurtzen ari naizen bitartean, ja bururatzen zaizkidan ideiak alboetan marrasten joatean. Komikietan hau izaten da nire lehenengo pausoa. Hau izaten da. Hurrengo pausoa da, ja pixka formalagoa, dela normalean pertsonaien zirriborroak egitea. Gainera, sail honetan kapitulo bakoitza nahiko independentea da, eta orduan gehienetan badaude pertsonaia berriak. Gero zirriborro hauek Asiskore bidali, beak esaten dut pertsonaia hau itxusiagoa, normalean itxusiagoa, adarra handiagoak, odol gehiago. Aezkoako etxe batean dagoen armarria, hemen, olako protolauburu bat agertzen da, eta hemen, pertsonaia hau, zertzen orduan indio bat, zen hemen zer lumak, ala adarrak ote dira. Eta orduan, hemendik abiatuta, hasi ginen pentsatzen, Joseba eta biok, Aezkoan, Iratin eta Orbaizetako holan, behar bada, beste pertsonaia batzu, mitologiak kontatu ez dizkigunak, zeren ze pasatzen da, euskal mitologia nork bildua izan da menderen mendetan, apezai bereziki, aldarazten zituzten kontakizunak. Orduan guk asmatu dugu, apezoiek zilegi baldin bazuten borratzeko, guk zilegi dugu ere asmatzea, orkaitzak izeneko beste adar evolutibo bat izan dela, eta hemendik atera zen basolako ardatzetako bat. Baut hemen klienta bat barkatu, Zer da? Minduxu? Momentu bat. Minduxu? Non duxu? Zer induxu? Elastik ere.
Kontutan hartu behar da, Asisko Iruñakoa dela, eta batean erabaki zuela exiliatzea, ez? Bueno, exiliatzea, berak esango dizu ez dela exiliatzea, ze berak esaten du ez dela Nafarroatik atera, ze pasada Nafarroa garaitik Nafarroa beherera. Bai eremu erabat urbano batetikan, erabat rural eta gainera oso herri txiki batera pasatzearena, uste dut izan zula krisi bat lanaz gainezka edo, eta ezin denarekin eta antsiedadeak eta horrela, eta hartu eta joan zela uste dut baserri batera, eta nonbait egun batean topatu zula bere burua traktorian horrela xistua jotzen, eta esan zula, bira, sendatu naiz. Gero egia da, horrelako autu bat egiten duen pertsonak izan dezakeen ikuspuntua ze historio kontatu eta nola kontatu eta eske nahiten ez izan behar da interesgarria, nire ustez. Apa, egunon? Ez zira hemenkoa? Bai. Bai, nahi du jakin lekun berritik baita bidea joateko Esteren Zubira zuzenean, bakizu zein den? Ze ona, ze izan da aparizio hau? Gu Ostan bizi egitzu? No? Ostan. Osta? Osta, ni Iruñekoa nuxu. Osta Bai, Osta hemen, lekun berriko urzategietako lepoa pasatu eta Ostan. Bai, hor bizi, baina ni Iruñekoa, Pamplona. Bueno, hemen gaude, ba? Zer modu? Ongi! Dios! Ongi! Eitzen gitzeke bai? Nola patu da? Esan dezakegu erabat enkarguzko izan zela, ez? Ze hau izan zen Daniren proposamena. Berak uste garbitzeukala nahi zuela hemen kokatutako, ambientatutako, girotutako komiki bat, eta pixkat izan zen, Asisko, zuk egingo zu bidoia, eta Josebizki zuk egingo zu marrazkiak. Hala, elkartu eta egin. Bai, hau Orbaizetako Ola, basola, zuena. Orduan, ja izenetik, ja nik uste jokua eman zigula lehenbiziko momentutik. Bueno, holako ingenieritza, gaina armagintzarako dedikatuko zen, eta sua, ikatza, eta mugimendua, eta kutsadura, eta gainateko guztia, eta bestetik ere, hemen Iratiko, bazter batean, Pirinio, eta orduan kontraste hortatik nik uste horre jokoa eman zigula lehenbiziko momentutik. Lortu nuen liburu hau, oso ondo dago, da horrelako lanketa bat zer den, bere historia, eta baita ere rekonstrukzio hipotetiko bat. Eta hemen dauden plano hauek oinarri hartuta egin nuen ere irudimentsiotako modeloa. Eta hasieran pentsatzen nuen baliagarri izango zitzaidala maketa tridimensional hau marrazketa errazteko. Adibidez, badago estena bat gertatzen dena plaza hontan, esaten duzu, ibili beharrean ni perspektiba botatzen eta horrela, lan errazten dit. Baina gero konturatu nintzen, balio dula baita ere egiteko pixka bat estena planifikatzeko. Eta hau Asiskorekin ere, gero aprobetxatuko dugu berekin gaudela, hau eraman gautu ordenagailua eta plan honen gainean gauzatzuk debatitu behar ditugu. Hemendikan traka, egin beharrean hau dena, benga, karri hemendikan, ez? Bai, nik uste, Bale. Hau, gidoilari tituloa nik baldin badut ere, nik uste denon arteko zerbait izan dela ere bai gidoia. Horregatik elkartu izan gara, bai hemen Aezkoan, Erronkarin ere elkartu izan gara ere bai Legazpiko Olan ere bai, ikusteko funtzionamendua, nola martxan zen, eta hori guztia dokumentazio, ez bakarri liburuetatik, baina bizirik dauden zeretatik ere bai, ez? Oso ezberdina da, ola baten deskribapena irakurtzea, edo ola bat funtzionatzen ikustea eta sentitzea kolpeak. Tum, tum, tum. Argitzalak. Ala notre. Gure erronka zen kontatzea, ez. Guk kontatuko dizugu egia, zergatik dagoen bezala. Eta gau, niri oso interesgarria egiten zait fikzioaren aldetik, baina honek eskaintzen diguna da hemen izan bada, eta hemen dago, nola kontatuko, nola iritsi da endakamendu honetara, nola iritsi da ondamendi honetara. Hortatik nik uste abiatu ginela.
eta bueno, hor txertatu ditugu egoera batzuk, hor nahaspilatzen dira batetik historia, 17. mendeko historia, nahaspilatzen da ere bai, asmatu dugun mitologia hori ere bai, gurutzatzen da ere bai, afera soziala, genero zera ere bai, denetari pixkat, orduan hori realismo magiko zain, erran behar den, hori guztia nahasirik, azkenean iritsi gara kontatzera zergatik dagoen bezala. Eta hauek, originalak. Hauek ikusia zen dituen? Ostia, ez. Ostia, holtzo zena. Holtzo zena, juba. Eta hemen aldarazia izan zena, ez? Bai, hemengo deia hauek barrurago, eta zai. Aparte marraztu nuen, odolean zijoalako. Eta horregatik aparte. Eta tamaina hontan egiten duk, Bai, miniaturista. Ze hona. Hain zuzen ere, bista hau, komikian bai alde bateraka eta bai besteraka badaukagu antzeko parezido marraztua. Eta hemengo, baita, hasiko esan duzela, hemengo egurpila hau ere antzeko marraztu dugu. Berdina, bai. Eta gero hemen ere bai, Joseba, hau sartuko diagu azkeneko kapituloan. Bale. Apa, hemen bizizaete, bibizaki. Bale. Epa, honekin. Atea itxita da giltzaren falta begia zerraila giltzatuta bidezidor gixara Ideia Basolaren komikiarena izan zen Xabiroi aldizkariaren koordinatzailearena. Berak elkartu gintuen, eta horrela egiten du aldizkariak. Biltzen ditu alde batetikan idazle bat eta beste batetikan marrazkilari bat. Sailak, komiki sailak joaten da atalez atal publikatzen aldizkarian. Eta urtean behin kaleratzen du sail hauetako bat ja bukatuta bilduma eginda. Eta hau da adibidez, Asisko eta Bion Basolaren 3. kapituloa, hau izango da orain azkenengo kaleratu dena. Gure falta da, erran bezala, batean ikustea marrazkia, historio, eta hau aurrentzako, hau ez da aurrentzako. Hau komikizalentzako aldizkari bada. Berezitasuna duena, atera dela ikastolen zeretatik eta lorpena handia da. Baina Dani Fanok nik uste hori inprimatu egin duela hemen, kalitate zigilu bat. Eta lotsari gabe aurkezteko nazioartean, hori da azken batean. Beti ekarri behar dire poskak.